Marko Sapiainek Txillardegik hizkuntzalaritzan egindako lana eta zituen iritziak bildu ditu Txillardegi hizkuntsalari izenburua daraman liburuan. Saiakera mamitsu eta pedagogikoa da Donostian aurkeztu duena. Txillardegik Useiren hizkuntzalaritza hiztegiaren arduradun izan zenean, bereizi zituen alde batetik hizkuntzatasuna, hau da edozein hizkuntzaren ezaugarri unibertsalak, eta beste alde batetik euskararen problematika bereizia. Zatiketa horren arabera antolatu zuen hiztegia, eta nik hori kopiatu egin diot liburuan, eta lehenengo zatiak lantzen du hizkuntzatasuna, eta bigarrenak euskararen problematika bereziak. Eta gero badago amaieran 8 orrialdeko biografia txiki bat euskaran ardaztua. Hizkuntzatasunari dagokionez, ideia giltzarria, ziur aski, da gizakiok badugula estrukturagile inkontziente bat, estrukturamena deitzen zuena, ez? Hau da, gu mundura agertzen garenean topatzen dugu kaos handi bat, ugaritasun amorfo bat, eta barruko behar garrantzitsu bat da hori dena taxutzea, antolatzea, norabideak pintatzea. Hori oso behar sakona da, eta inkontzienteki bihurtzen dugu agertzen zaigun guztia zeinu sistema edo hizkuntza. Bigarren zatiaren ideia giltzarria izan liteke ikusita euskararen atakalarria gaur egun gainbera doala, erantzuteko eta euskara bizirik nahi baldin badugu aurrerantzean, berak ikusten zuen alde batetik egin behar dugula berez elebidun edo eleirudun garen euskaldunak elebakar bilakatu de facto kalean, eta naiz eta solaskideak euskaraz ez jakin, euskaraz egin, hori egiten zuen Txillardegik berak. Eta beste alde batetik lan egin euskal estatua sortzeari begira, pentsatzen du euskarak estaturi gabe ez dela inolaz ere aurrera aterako. Eta ez edozein estatu, izango litzateke euskararen biziraupenaren alde tresna guztiak jartzen dituen estatu bat. Batxilergoko bigarren mailan programazioa aldatu egin da, orain autore berriak sartu dituzte, esate baterako Miletoko Aspazia, Hipatia, Olem de Gux, eta baita Txillardegi ere. Txillardegiren hizkuntzaren filosofia euskara abiaburu, hori du epigrafeak izena, eta ez dago materialik, orduan hezkuntza sailak liberatu gintuen 6 agorakide, agora da filosofia elkarte bat, materiala prestatzeko. Orduan hasi nintzen testuak lantzen eta igotzen Eibar Hor blog komunitatera, eta elkar argitaletxeak interesa erakutsi zuen, eta Xabier Mendigurenek bultzatu ninduen, eta horri tiraka atera da liburua. Iralen testuak apaiatzeko orduan, eta laguntza handi bat izan nuen, Odei Agirri ipini zeaten tutore, eta oso tutore hona da, eta pila bat ikasi nuen berarekin. Jakin erakundeak webgune bat prestatu du, digitalizazioa izenekoa, eta hor ipini ditu edo noren eskura, esate baterako emakume abertzaleen batzako autoren obrak, edo Juan San Martinenak, edo Joxa Zurmendirenak, Txillardegirenak berak ere bai. Txillardegirenak berarenak. Eta bilatzaile indartzu batu, zuk ipintzen duzu edo zein hitz, eta agertzen zaizu berehala, Txillardegik erabili zuen edo zein esaldi. Urtea zehaztuta, argitalpena, eta bar. Eta horri esker egin ahal izan dut liburua. Eta berbada horri esker ugalduko dira aurrerantzean ikerketak eta tesiak. Eta ikusi dut aldi berean, ez irulegiko eskuarekin bakarri, autore
erdi baztertu hauei begira ere gaur egun behar bada ezusteko handiagoak ematen dituela iraganak etorkizunak baino. Txillardegi oso adimen poliedrikoa zeukan, matematika irakaslea izan zen eta bazekien ikaslei matematika maitarazten, hori aitortu du Jean-Louis Davantek, gero pianoa primeran jotzen zuen, eta artista bat zen, zientifiko aldi berean, nahiago zuen denetik pixka bat jakin, pixka bati buruz dena jakin baino, Pascalek bezala. Orduan, bere liburutegian liburu gehienak ziren hizkuntzalaritzari buruzkoak, baina zeuden historiari, literaturari, fizikari, biologiari buruzkoak ere bai. Beraz, buru harrigarri bat zeukan, nirearekin konparatuta, ez? Alde horretatik. Orduan, hizkuntzalaritzan erabili zituen, esaterako tresna matematikoak, eta ikusi zuen nola gauzatzen den hizkuntzalaritza antropologian, psikoanalizian, biologian ere bai, eta oso jakinmin anitza zeukan, askotarikoa, dena interesatzen zitzaion, baina batez ere hizkuntzalaritza. Hau da, berak esan zuen, Joxan Agirreri esan zion hitz liburuan, bokazioz ni ez literato, ez da politiko ere, ni esango nintzake hizkuntzalari. Hizkuntzari lotutako ezer etzait arrotza. Orduan ikusten zuen gizakiari daukigun guztia dagoela hizkuntzarekin zeharkatuta. Dena dela, aldi berean esaten zuen, funtzean guri gertatzen zaigun guztia dela azalgaitza. Eta distantzia hartuta, urrutitik begiratuta, egia esan, ikusi zuen garbi dagoela hizkuntza bera ere enigma bat dela, fenomeno bitxi bat. Eta funtzean osotasun moduan azalpen erabatekorik ez daukala.